konzertino izeneko pieza joko du, Iker Azpeitia klaride jolea handiak, agurtzan albisua piano jolean, laguntzaile duela. Iker Azpeitia orain dela 7 urte hasi zen klarinetea jotzen, eta urtez urte bere maila handitzen ari da, eta ikusiko izan bezala, une honetan maila oso honean jotzeko gai da, eta hori erakutsiko digu. Maisuki jo du. Jarraian, oboe laukotea eta biolontxelo batekin lagunduta izango dugu entzun gai, menorkiak eta jarri bitartean. Eta, talde honetan, garai batean ikasle izandako batzuk gaude, eta dagoeneko gaur egun ez gara musika eskolako ikasleak, baina harreman txiki bat mantentzen dugu eskolarekin, eta tarteken saiatzeko eta biltzen gera, eta guretzako kontzertotan parte hartzea ezagit posteko modukoa da eta ezagit pozik gaude horregatik. Aitor Esnal, Alain Beltza, Neroni eta Rafa Alonso, gure irakasle izandakoa, izango bera oboe eta kornoa joko dugunak, eta Gabriel Mesadok lagunduko gaitu biolontxeloarekin.
instrumental hau urte batzuk dauzkagun hori gogoratzen dugu, orain dela 20 urte pasatxo nola hasi gendun, talde instrumental ibili dira, eta hemendik pasadira musikari asko eta asko, batzuk gaur egun punta-puntan gabiltzanak, eta beste batzuk herri mailan gabiltzanak musika jotzen. Gaur eskainiko dizkigute, lau abesti, Zozako Bitxen Bad Suite, Respiren Teach Dance eta Aria ere bai, Respiren baita ere Bergamaska, eta John Coltranearen Blue Jack.